Bizkaiak, sartze aktiboaren eta belaunaldien arteko elkartasunaren inguruko astea ospatuko du. Asteburu honetan, nagusi azoka egingo da, eta gu ere bertan egongo gara. Gure estanda izango dugu azokan, sartze aktiboa sustatzeko ditugun politika publikoen arabera egina. Izan ere, gure adinekoek gizartean parte har dezatela bermatzeko konpromisorekin egiten dugu lan beti aldundean. Eta hain zuzen ere, arlo horretan, adinekoek bizitza publikoan duten parte hartzean gorengo postuetan dago Bizkaia. Bizkaitarren, 5-tik 1 65 urtetik gorakoa da. Eta haiek ere gizarteratuta jarraitu behar dute. Eta asteon, hala daudela erakutsi nahi digute. Ia, 250 pertsonak aldarrituko dute hortxe daudela, gizartearen parte aktibo izan nahi dutela. Eta horretarako, flashmob bat antolatu dugu. Datorren ostegunerako, goizeko 11:30 gutxietan izango da, Deustoko Unibertsitateko klaustuan.